Bueno, atal honetan lan elkarrizketari buruz hitz egingo dugu, eta lehenengo eta behin lan elkarrizketa, kronologikoki joango gara, lan elkarrizketa horretik nolako lanak egin behar diren, eta lan elkarrizketan zehar eta lan elkarrizketaren ondoren. Bai? Orduan, berebiziko garrantzia dauka lan elkarrizketa bat ondo prestatzea, bai? Eta horretarako oinarrizkoena da enpresari buruzko informazioa lortzea, bai? Beraien webgunean, sare sozialetan kontsultatu dezakegu eta bertan lortu dezakegu informazio orokorra. Ez bakarrik zertara dedikatzen diren, zein izan daitezken beraien misioa, beraien bizioa, zenbat langile edo zenbat delegazio dauzkaten, zenbat fakturatzen duten, kokapen geografikoa, delegazio hori baldin badaukaten, noraino heltzen diren, hori logikoa denez jarduera, eta nolako proiekzioa daukaten etorkizunera begira. Interesatzen zaigu jakitea guretzat ere, lanpostu hori epe luzerako lanpostu bat izan daiteke, edo enpresa hazten ari dalako, edo enpresa hori baldin badoa berantza, igual ez zaigu interesatzen, ezta? Ondoren, pentsatu behar dugu eta empatia ariketa bat egin beharko genuke, eta pentsatu ni elkarrizketatzailea banintz, ni enpresako kide hori banintz, zer galdetuko nioke hautagai bati, ez? Eta pentsatu beharko genituzke, edo prestatuta eraman beharko genituzke, galdera posible batzuen erantzunak. Esaterako zenbat diruren truke etorriko zinateke gure erakundera, eta kasu horretan erantzun behar duguna ezin da izan zuek esaten dozuena, edo konbenioak esaten duena, datu finko eta monetario bat eraman behar dugu, eta datu hori izan behar da urteko soldata gordina, bai? Dala 20.000 euro urtean, dala 50.000 euro urtean, hori norberak baloratu behar du. Bai? Baina pentsatu behar dugu gure burua ere baloratu behar dugula, bai? Profesional ona gara eta zentzu horretan balio eman behar diogu gure lanari. Gero pentsatu behar dugu, gure kurrikuluma irakurrita, pentsatu behar dugu ia hutsunerik dagoen, ia gabealdiren bat dagoen, ia agertzen den urte tarteren bat, nun ez dugun ezer egin. Pentsatu behar dugu, elkarrizketatzaileak seguru horri buruz galdetuko digula, ez? Eta esango dugu, nun egon zinen, edo zertan aritu zinen tarte honetan. Eta orduan guretzat ez da berdina izango, esatea, nire gurasoa gaixorik zeuden, eta zaintza lanetan aritu ginen, edo esatea kartzelan egon garela. Orduan, gabealdi horiek estali behar ditugu nola edo hala, edo behintzat baldin badauzkagu erantzun bat eman beharko diogu. Bai? Gero oso galdera tipikoa da, nola definituko zenuke zure burua, edo zein dira zure puntu sendoak eta aulak, eta bertan batez ere puntu haulei buelta eman behar zaie, ez? Behar bada ez naiz oso sortzailea, baina oso abila naiz beste baten ideia hartzen eta moldaketak egiten, bai? Azken batean da, hori, baloratu gure lana, baloratu geure burua, ez? Eta argi euki, zelan definituko genuke geure burua, ondo ezagutu behar dugu geure burua, horretarako aldez aurretik amia matrizea egin dugu, bai? Gero, askotan parekotasuna galdetzen dizkigut, ez? Esaterako pertsona historiko bat izango bazina, zein izango zinateke, edo etxe tresna bat izango bazina, zein izango zinateke, edo kolore bat izango bazina, zein izango zinateke, bai? Gero bai, askotan galdetzen da, zerk erakarri zaitu gure enpresatik, zergatik zaude interesatuta gure lanpostu honetan, edo enpresa baten egon bagara denboraldi batez, eta utzi badugu, edo agian bota gaituzte, zergatik amaitu zen, hori ere oso galdera tipikoa izaten da, eta erantzuna prest eraman behar dugu. Kalera bota bagaituzte, pentsatu behar dugu, ze erantzuten dugun.
Eta gero zein da zure helburu profesionala, bai, azken batean epe luzerako lan harremana bilatzen ari bagara. Pentsatu behar dugu enpresa batean karrera egin dezakegula eta pentsatu dezakegu behar bada enpresa horretan egon daitezkela eskala profesional desberdinak nun aurrera egin dezakegun. Baina baliteke enpresa batean esatea ez hau da hemen dagoena eta proiekziorik ez daukazu. Eta orduan behar bada ez gaude horretan interesatu.